Kaixo, Ibai eta Unai gara eta Galdakaoko bengoetzin ikasten dugu. Aukeratu dugun liburua Iqbalen historia da. Idazlea Francesco D'Adamo eta editoriala Aizkorri da. Pertsonaia nagusiak Iqbal eta Fatima dira. Eta bigarren mailako pertsonaiak Ahmed, Ali, Hassan Kain eta Maria. Benetako historia bat da, Pakistanen esplotazio infantileko gertakariak azaltzen dira. Fatimak narratzaileak Italietik azaltzen du historia. Protagonistei bere aitak saldu zizkieten maileguak ordaintzeko. 12 ordu rupia baten truke lan egiten zuten. Dakizu zenbat dago gaur egun? 0,013 euro. Zer gertatu da umeekin? Ihes egin dute? Gure ustez hasieran historia hartzea zaila da, baina gero asko gustatuko zaizun liburua da. Animatzen zaitugu liburu hau irakurtzera. Francesco D'Adamo 1959an jaio zen, eta Milanen bizi da oraintxe bertan. Berak batez ere genero beltza landu du eta 1989an Francesco D'Adamo idazlea denez gauza batzuk esango dizuegu. Francesco D'Adamo 1959an jaio zen, eta Milanen bizi da oraintxe bertan. Berak batez ere genero beltza gustuko du, eta 1989tik aurrera gaztentzako eleberriak idatzi ditu. Hala nola, Lupo Omega eta 1000 pesi al giorno.